Kaixo den denei. Bueno, zuen irakaslea Junkalek eskatu zian niri kontatzeko zer dan niretzako jazz musika, ze gaur jazzaren egun internazionala da. Ez dizuet esan, ni Ainara naiz, Ainara Ortega naiz, eta jazzeko abeslaria naiz, jazz musikaria naiz. Eta lehenguan lagun bati esan nion, Junkalek eskatu ziala bideo bat egiteko egun internazionala zalako nazioarteko eguna apirilaren 30an. Eta beak esan zian, eta egia da, guretzako egunero dala. Guk egia esan ez dugu bereziki ospatzen. Ez da esatia bezala, zesango nizueke, arotzaren eguna. Ozakit badago, Guk ez dugu bereziki ospatzen ze egunero bizia gure mundutxo hortan sartuta. Eta saiatu naiz nire burua azaltzen zeatikan egiten deun jasa eta ez beste zerbait. Niretzako da, pixka bat, maite minuta batia bezala. Edo norbait eta ez gustatzea bezala. Eta orduan gustatzea egunero denbora guztin. Ezin didezu utzi hortaz gustatzeaz. Bueno, igual egun batean beste norbait azaltzea eta igual ondoko gelakoa, gehiago molatzea izu edo baino. Da, antzeko zerbait. Eta baitare da oso bitxia, ze planeta guztin, karo, musika hau zabaldu dan baitare planeta guztin, beste gauza askokin gertatzen den bezala, adibidez dantza estilo batekin, edo gertatzen da mundu guztin topatu dezakeula gure musika egiteko modu hortan elkar ulertzeko modu bat. Orduan, ni ondu naiz adibidez lehengo urtean lagun bat bisitatzen jazz musikaria da beha, garo, nola ez? Austrian, eta Austrian eramaten nindun jute ginean hango jazz lekuetara, tabernak eta klubak eta hola. Eta orduan guai dago, zehan topo ite dezu eta denek ezautzen ditugu abesti berdinak, jo ditzakegu elkarrekin, momentuan sortu dezakegola kontzertu improvisatu bat, jam session esate zaiona, jam session. Hori oso guaia dira. Eta baita ere pixkat konparatzeko zerbaitekin zuek ulertzearren da, guk musikan egiten dugu Euskal Herrin bertsolariek hitzekin egiten dutena. Hora, gutxi gara bera. Orduan ja hemen bideoa bukatu ingo nuke. Baina ez. Olako zerbait da, egia esan, hitzekin gai bat proposatzea eta horri buruz hitz egitea eta pertsonai desberdinak itea eta hola, guk ite dugu hori, baina notekin eta musikakin. Eta baita ere asko gustatzen zait jasa dazkalako barrenen estilo pila bat. Eta musika klasikoan ere gertatzea da, Jasak oso gaztia da, esan nahi dut. Sortu zen, 1910 inguruan, ragtime musikarekin, pianoko ragtime musika, eta gero suertatu zen beste estilo bat, 20 urtera beste bat, eta denbora guztin swing musika, gero bebop, gero cool musika, gero hard bop, gero hainbeste estilo sortu dira, gaur daño igual daudela, ez esango nizueke, ofizialki igual 10-15 estilo, eta horren barrenen gauza desberdin pila bat sortu dira. Ni nola ezin nintzen, bakizuten nola ezin nintzen? Zubak uste zer den rasista izatea? Ni izan nintzen rasista, baina positiboki. Esate zaiona diskriminazio positiboa, edo baztertze positiboa. Zerbait aukeratze dezunean, bereziki maite dezulako, orduan rasista nintzen baina alderantziz. Esan nahi dut, beltzek egiten zuten musikak erakarri egiten nau. Eta ikasten unean biolina ikasi nuen karrera, eta asko aspertzen nintzen, baina pila bat. Orduan, pixkat pira egiten nuen batzutan, 15 urtekin, oaindik ez, oaindik ezin, edo ja 18ekin, eta juten nintzen, Donostiko Koldo Mitxelena liburutegira, eta han disko pila bat zeuden. Eta orduan nik ikusten nituen, beltzak, diskoen zeatan, itxoin, adibidez hau, Ray Charles. Eta ikusten nuen olako beltza eta olako guaia beta horrekokin desaten nuen, hau guai dago seguru. Tartzen nuen beste bat eta beste bat, eta orduan nire etxean, nire gurasen etxea bakarrik amaten nuen beltzen musika. Nik entzuten nuen beltzen musika, txuria ez nahi, nik beltza nahi nuen.
Eta egia esan hor topatu nun gustoko musika. Horratzean dago beste beltz bat, bueno, igual ez da oso beltza ikusten. Hor goien dago Ella Fitzgerald, bera da, eta hor behian pianoa jotzen dago Aretha Franklin. Ba hoxe, ni dena beltzak, karo, ze pasatzea azkenean uste dezula zure beltza zehala, baino ez. Orduan, prestatu ditut musika batzuk iazen entzuteian, eta jarriko izuet izena hemen behian, ikusteko ze musika dan edo ze garaitakoa dan, eta kronologikoki beida ze gauza desberdinak. Olako zerbait zan, hasieran sortu zana pianoan, hau da, Scott Joplin, eta oso abesti ezagunengo zaizue, nik uste dut. Pianoa jotzen badu zuetako inor, ba igual ikasi du abesti hau da, The Entertainer. Eta hau izan duzan hasiera, jazz musikarena. Eta bai jarriko izuet bat oso xelebria, hau berriz atzeren beharko genuke, da 1920 ingurukoa, eta da Charleston musika. Bakizute Charleston nola dan? Dantzatzen dutela hola hankaurrea atatzea, nik ere hoi dantzatzet. Charleston eta Dixieland musika oso divertigarria da, oso xelebria da, eta asko alaitzen du. Ia gustatzen zaizuen, Hau da gaur egungo musika bat, Aidiak kalean jotzen. Oso alaia da, Dixieland musika eta hola. Gero oso tristere bada, adibidez, kontatuko nizkizue gauza pila bat, baino. Nueva Orleansen, Ipar Ameriketako hegoaldean, Nueva Orleansen, beltzek, eite dutena da, intiarrotan, kanposantura dijoazenean, Elizara eta hola, norbait hiltzen danean, bai zaharra edo bai gaztia dana dalakoa, eite dute festa bat, eta eite dute olako musika. Orduan, ite dutena da, kanposantura dijoaz hildakoarekin, eta orduan dijoa atzetikan txaranga moduko bat, eta ite dutena da, oso musika lasai eta hola, tristea eta hola, haizu baino, derrepente hasten dira, pum, tumpa, txumpa, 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 eta denak usten dutelako asko zobeto dela, hola laguntzia, dijoan tokira, bere bidaia hasteko, musika alaiakin gehiago lagunduko jotela. Eta nik uste ondo da hola, Gero etorri zan, beste garai bat oso divertigarria, festarik festa eta hola, orkesta oso hundik izaten zian, Big Band izenekoak, Big Bandak nahi pila bat gustatzen zaizkit. Eta jartzadet iaia egunero etxian eta dantzat bitet. Gero etorri zan, esan bezala, swing musika, eta swing musika niri asko gustatzen zait. Big Band handi bat, dia haizezko instrumento pila bat, eta bateria bat, eta kontrabajo bat jotzeutena energia handiakin. Erritmikoki dalako jasa oso bizia da. Datorrelako, karo, beltzena dator Afrikatik etorritako beltzek, Ameriketan, Ipar Ameriketan, ekarri zituzten Afrikako erritmo arraroak esan dezagun, ez? Eta momentu horretan, bakarrik entzutezala musika klasikoa eta holako gauzak, iruditu zitzaien, wow, zer da hau, ez? Eta erritmoa oso bizia eta dena alrebes bezala dijoa eta oso azkar, edo oso mantxo. Baina nire asko gustatzen zait, abeslaria da, bera, Ella Fitzgerald, hor ja xarxara dago, eta hemen gazte-gaztea entzungo ez dute, abesten, It don't mean a thing if it ain't got that swing. Eta pila bat gustatzen zait. It makes no difference if it's sweet or hot. Just give that rhythm everything you've got. It don't mean a thing if you ain't got that swing. Go up, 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 go up.
egiten nahi da, nahotxakin, bueno, ba, honek izena du eskat. Eta da, abestu ondoren, inventatzen duen hizkuntza bat, ze musiko guztik ite dute improvisatu. Asmatu ite dituzte. Abesti horren barrenen, bere doinuak eta bere improvisaketak. Eta, klaro, abeslariek ze pasatzea, ba ez dauzkagula hemen notak. Ordu nite duna da, asmatu. Zerea barabau biruldirau bau guretzako da imitatzia, entzute deuna tromboia edo saxoa eta hontan da artista Ella Fitzgerald. Eta Sarah Vaughan ere bai. Eta beste asko. Eta gero etorri zen bebop musika. Bebop musika da pixka bat estresantea da, Baina izan duzan iraultza handi bat ekarri zuen musikara, aldaketa asko ekarri zituen musikaren barruan eta berriz etorri zen beste olatu handi bat bezala. Hau da Charlie Parker. Hau dena inventatzen nahi da, Hau da arraroena jendeantzako. Hau ite zaio jendeai oso musika arrarua. Lagun batek galdetze du, ia zeatikan ez duten denak elkarrekin jotzen. Karo, gu nahi dugu elkarrekin jotzea gure referentzia beti delako gaur egungo musika edo pop musika denak txintxo leku berdinean jotze dute. Bat, bi, hiru, lau denak batera. Hemen ere badago erritmoa, baina iteutena da dena. Iteute hola. Eta orduan pasatze dute superrondo. Eta galdetze dute, zu nontzua, eta nire hemen, eta nire hemen. Eta bat pixkatola, baina nahi oso divertigarri eritzen zait. Gero etorri izan musika bat oso lasaia, izena duna cool. Eta ekarri eta adibidez Chet Baker abeslaria eta trompetista oso fina eta oso goxu bat ala. Hada pixkat enamoratuta daudenentzako. Estilo desberdinak, ze igual topatu dezakezute zuen gustoko bat. Eta esan, ostras, estilo pila gustatzen zait. Eta estilo batek batzutan erakartze gaitu beste batean, narama beste batean nahi gabe, baztak iztu zatik. Nire bizitzaidan bate gustatzen, hola itentzun, bebop esatu detenanik, ba nahi hoi hasieran, baina gero bai, eta gero ja gutxi gustatzen zitzaidan. Bueno, baita ere janariekin pasatzeian gauzak ez, ba igual, derrepente gustatzen zait pila bat arroza tomateekin da gero nazkartzaiot. Ba, bere pasatze da. Eta hau da pixka bat niretzako jazz musika, esate izuet, nik hoi aukeratu nun. Ni saiatu nintzen ikasten klasikoa, biolina ikasi nun, ikasketa guztikin ditun, baina pixka eta espertu iten nintzen. Musika asko gustatzen zait klasikoa, baina berriz denba guztin berdina jotzia, ba ez, ninen nun pixka inventatu, eta holako gauzak egin da, eta guai dauz, jazzian inork ez ditzu berrita botatzen, indezaket osa, indezaket nina edetena, eta gaina igual txalo ite izute. Ba, hoize zan dena. Nahi bat bazute zerbait galdetu, ba, idatzi, bale? Nahi bazute idatzi. Nire emaila jarriko izue, eta ainaorte@gmail.com. Eta nahi bat diazute esan zuburutik zaude ondo, ba esan baita ere, askotan esan diat eta berdin zait. Bueno, ba, mila esker zuei horretagatik, animo, denei, oso gutxi falta da. Beti pentsatu oso gutxi falta dela, eta gaina gauza asko ikasten nahi da, nik uste dut, etxian. Eta emango izuet txalo handi bat, dakazuen pazientzia gatikan. Batez ere, gurasoak aguantatzeagatik.